Atzaldeon eta ongi etorri iraileko udalbatza honta. Gaur erregu galdere eta aiatu horretikan 5 puntu edukiko ditugu. Batetikan aurreko udalbatzetako aktak onartzeko moduan ipiniko ditugu. Ondoren bigarren puntuan udalaren erabakita kudeaketaren berri emango deu. Hirugarrenian, 2024 ekitaldirako taxi zerbitzuaren tarifak hartuko ditugu izpide. Laugarrenian, hiri antolaketarako plan orokorraren izapidetzari hasiera ematia plantatuko deu. Bosgarren puntuan, Eusko Jaurlaritzako portu eta itsasgaietako zuzendaritzari informazio eskaria dikeko obren geldieraren inguruan adierazpena, berdiakeko alderdiak proposatutakoa hartuko deu. Izpide eta ondoren erregu galdere eta pasatuko gea. Beraz, hasiko gea lehenengo puntutik eta ekarri ditugu bi akta, bat ekainaren 29koa, gogoratuko dugu ekainaren 29ko udalbatza izan zela antolaketa udalbatza, batzordiak eta eratzekoa eta bar, eta uztailean ez gendun udalbatza ikein, abuztuan ezoizko udalbatza izan zen, eta gaur dakargu ekaineko akta haura. Inigo, Xabi, zoze... Eta bigarrenik, abuztuaren bixan egindako udalbatzaren ezoiko osoko bilkuraren akta. Erki, beraz, akta bixak onartuta, behin betiko onartuta gelditzen dira. Bigarren puntuan, udaleko erabakita kudeaketaren berri emateko orduan, lege aldi aldaketa egondan hortan, batu zaizkigu apirila, maiatza, ekaina, uztaila eta abuztuko alkate hirigintza eta ongizate alborretako ebazpenak. Orduan, komentatuko duzu, baina edozein kasutan asko dianez, batu zakuz, lehenengo esan behar da, batu zakuzela, legealdi bukaerako udalbatze ukien dulako maiatzian, ekainian udaleraketa eta antolaketa udalbatzak izan zian, uztailean oizko udalbatza iketzan egon, eta horretxu aiatu ja ona, ez da oizko izaten, 5 hilabetetako zeak aiatzia, baina ala aiatu zakuz, orduan, aztertzeko ere gauza asko hemen. Baina, adierazi, beti adierazten dugun moduan, gaur baldin bada ere momentua argibideak edo eskatzeko, edo noiz ere, hemendik aurreari ikusi ezkeo hemen argibideik edo azalpenik bihar dela, noski ezatia bestik ez dagoela. Edozein kasutan, eta idazkaixak bisalduta eduki ditugunez, batek zehozeren inguruan zehozen nahi badu galdetu, aukeria dakazuen noski. Inigo eta Xabi? Baina, esan dakua, Inigo eta Xabi izaten, edozeinek, Baina, edozein kasutan esan dakua. Ikusi ezkeo zehoze argibideik edo nahi dela, galdetzia bestik ez. Erki, ondoren dakau berankortasun txostenak. Hemen ere dakau 2023 urteko, aurtengo, lehenengo hirulabeteko eta bigarren hirulabeteko ordainketa epian inguruko informazio ematen duen berankortasun txostenen berri ematia udalbatzai, honek ere jaso ditugu, egiz esan ez dira dokumento errazak enteitzen, baina, hor dakazue berri ematen da, eta, nik uste hor garrantzitsu izaten dela guri berri ematiakin batean diputazioa ere ematen zakola berri, eta, diputazioa dela pixkate honen jarraipen etxen doana, eta aura da baleko, ez? Edozein kasutan, informazio moduan, esatia lehenengo hiruhilabetekoan, 906 faktura ordaindu ziala 30 egun edo gutxiagoko epian, 1.250.000 euroko kopuruarekin, eta 91 faktura gatu ziala 60 egun, baino geixo edo
hirurogei egun baino behan dugu pauta. Eta kopurua 27.000 euro izan zala. Izatea fatura txikixak eta askotan Iberdrolakin da telefonikakin daulako faturak horre oten da zea, eta pentsatzen dute hortikan izango dela, ezta? Baina edozein kasutan, bigarren hiruhilabetean, 60 egun baino gehixo pautako horrek eta ja eguneratuta edo ordainketak bere tenian ipinitza, bigarren hiruhilabetekoan 30 egun edo gutxiagoko epian 682 fatura pasatu eta ordaindu dira, eta 989.000 euro hartu dugu kopuruz. Eta ez dugu euki behan dugu patudan faturaik. Ratioak, diputazioak manejatzen dituen ratioak, erakuste dugu pixkate epe horrek ondo betetzen ditugun edo ez, eta bueno, semaforua balitz, berdian egongo ginateke, egoera honian. Eta, bueno, edozein kasutan, honen inguruan geixo jakin nahi izan ezkeo, igual teknikarixen esplikazioak egokixu izango dira. Erki, berankortasun kontuak izan da beraz, udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintzaren berri emango deu, otxuria dakaunez pixkate agertzen dugu aurreko hilabetian zertzuk euki ditugun eskuartian da, udi euki dugu, ekainetik hona ez gara batu, udal batzan, eta gauza asko egongo litzake kontatzeko, saiatuko geha motzian etxen, aipamen nagusizenak edo emanda, ezta. Nik aipatzen hasi horretikan bain nahi detelain aipamen bat, iruditzen zatelako nik ja, hirugarren legealdi hasiera dakat, eta legealdi hasierak izaten dira nahiko zailak, ekipo berrixak eta azten gehalako, udal batza berrixa azten gehalako, eta nahiz eta mai honetan ja, lehendikan gatozen batzuk gauden, hasiera da edozein kasutan. Eta iruditzen zat, neure irudipena da, baina iruditzen zat, hasiera hon, eta beti tokatzen da, legealdi hasiera, beti tokatzen da, udan. Eta udan, mutrikun, ez di hilabete laseixak eta errazak. Baina esango neuke oroar, eta neure ikuspegitxik, euki deula suerte handi bat, udaltzeko teknikarixakin, iruditzen zat teknikarixak ni bentsat ala sentitzu dute. Laguntasun handi eman digute, bide berri bat txeko orduan, eta esan detena, batzuk lehendikan gatozen arren, ardurak ere pixkat aldauen dia, batzordietan ere aldaketak eta ondia, eta iruditzen zat laguntasuna ere eman digutela, eta ematen doa nahi, emanen behartzako baitxare, eta horretxio nahi dute akordau, teknikarixak esan dut, baina ez teknikarixak, langileak, udaltzeko langile danak, teknikari, edo peoi, edo dana dalako. Hori aurretik esan da, nik hiru aipamen, gero zuek garatuko dezuena, baina esan detena, udia da oso zaila, legealdi hasiera hontan, eta euki ditugu gai batzuk, gero zuek garatuko dezuezenak, baina udan jaixak euki ditugu, jaixak beti izaten dira kezka iturri, ardure iturri, eta ondartzen kudeaketa euki deu, ondartzak ere ekartzen digut ez da, gure kezkak, aurten igual ez, aurten gainea euki deu, Soroslien inguruan, horre zer dau, esleipen prozesue izan da urten aldaketa bat ontzan, diru kopuruak handitzu, horrek sortu zigun, baina hori ere pasau da, ez? Eta gero beste bigai nola ez udan euki ditugunak, euritiak, eta euritiak mutrikun sortzen dizkibuten arazuak, aurten bi episodio euki deu, batek gainean izan zana patxetan eukizuana eragina, eta bigarrena irailean, patxetan, Zubiaga plazan, eta Zubiaga plazatikan eta herri osuan, ez da, baina batez ere Pinastei inguru horretan ere aurten izan da,
auzoko batzuk esaten zegoen bezala, ondala 40 urte aurten bete diagaina, ondala 40 urteko arekin, akorda bera intzigula, danoi ere, ura nola satorren uholde. Horren aurrian, ez tegikio batek esango duan, baina, bueno, neuk esan getu. Lehenu hori jarri ginean ingenieritza batekin lanian, gai hau lantzeko, eta, bueno, batzuen eta bestien erruz, ez da itxarro kontua da, baina, bueno, ardura kontua itxio igual, ez gendun asmatu, bidietzen, eta, bueno, bigarren aholkulari ingenieritza batekin jarri harremanetan, eta arkitektuak esan zianez, datorren hasien espada urrenokuan etorreko dira mutrikura, pixkate gaixa ezagutzea pixkat, eta lanketa bateako proposamen bat etxea. Argi dagoena da, lanketa baten behar deula, arazo horrekin. Horren, bizen bitxartian neurri txikixauak eta aigia pentsatzen, pixkat ez arazoa konponduko deuenak, baina arazoai aurre etxen lagunduko digutenak, baina horrek ere ingenieritza horrekin, hau da, guk baino geixo dakizan jendiakin nahi dugu kontrastatu eta pausuak eman behar baditugu pauso egokixak izan daitzezen. Eta azkenik, portuko obren inguruan ere, danok pentsatzen genduen, aurten da berrixan udia gaitz etorreko zala, obra sasoia izango zalakuan, eta uda, bueno, de hecho, playako ondartzak eta kantinak eta horko asuntori dana beti eszenario bat gendukan preparauta obra aldi bat izango zalakuan, eta gero obrak, dano dakigunez, eten intzian, gelditzu entzian, eta gure beldurra zan, uda erdi-erdixan berriz ere hasiko etezian. Esan zitzakun ez, iraili arte behintzat etziala hasiko, eta udia pasatzen lako zala, eta horrek eman zigun pixkala zeitzasuna, udako eta ondartza inguruko afluentzi itxio batez ere, ezta? Eta, gero eukik aukeria, geixo izketan etxeko. Ondoren obrak, udan ere obrak euki ditugula, gero komentatuko ditugunak, eta beste hirugarren multzo bat bai nahi detela ipatu, Aitorrek zeuru garatuko ditula, baina diru laguntzen lanketari buruzkoak. Dano dakigu, aurretik ere plenotikan pare bat aldiz ekarri degulako, komenduko diru laguntza lortu zen, hainbat erabaki hartu genitxun diru laguntza horren inguruan, DBG-sakin hitzarmenak eta barrak, abuztuan azkenengo erabakixa, ezta? Eta, beste gabe, hori ja prozesuan martxan dauela, eta proiektu idazteko esleipen prozesua abiatuta dauela, Europako boletinean publikauta, eta, hor dozela 3 edo 4 enpresa badakitz dabiltzela interesauta, eta, pixka komenduko berri izaten, euren proposamena etxeko, ezta? Horrekin batea, Aitorrek gero komentatuko digu, Merkatu Plazako diru laguntza bat ere landu da, eta azkenik hirugarren bat gabiz preparatzen energian ingurukua. Energian inguruan herriko argiteixak eta aldatzeko diru laguntza potente bat ari gara preparatzen, ebei presentatzeko, baina hori bandikan lanketa fasean da, hori esto eman da. Eta beste gabe hain izaz hori emango izut. Bai, nik nahi dut komentau, batetikan migrazio arlotik, kulturartekotasun da elkarbizitza taldia hasi dela martxan, ikasturtia prestatzen, eta, ia jarri gabe beira, abenduan ongo dia, abenduak 10 izango da giza eskubideen nazioarteko eguna, eta 18 pertsona migrantien nazioarteko eguna, eta, 2 egun horre behira, jarri gehala martxan. Eta gero bestetik, feminismotik, lotune ere hasi da ikasturte berrixakin, eta, oangoan gatoz berrikuntza batekin. Lotunek badakaia 2 urteko ibilaldixa, eta, 2 urte hauetan, eman digu aukeria hausnartzeko. Oain arte antolatu dian ekintzadanak izan dira emakumeai beira, salbuespenen bat beste onda, baina izadanak izan dira emakumeai beira. Orduan pentsau dugu, berrikuntza bezala sartzia, eta danok jasoko zenduen etxeko buzoietan 3 hilabeteko programia,
Banatu deu 3 eremu desberdinetan. Bat izango da, oantxe arte bezala emakumientzat bakarrik, eta horre antolatuko dian ekintzak eta jarduerak izango dira geure artean esperientziak konpartitzeko, elkarrekin eoteko, teorixa feministan formatzeko, eta alduntzeko baliabideak eskaintzeko. Bigarren arlua izango da herritar guztientzat. Bai, izen eukiko deu, feminismoa guztion kontu, eta hori izango dira Richard Danontzat, eta horre ongo dira, tailerrak, erakusketak, beti ere, baina ikuspegi feminista batekin. Eta gero 3. izango da bakarrikan gizonentzat, gizonak feminismorantz. Eta, feminismoa ez dalako bakarrikan gure kontua, gizonezkoak ere nahi ditugu hortan formatu. Da hori izango da berrikuntza. Eta, jasodan hontan, buzoietan dakazuen hontan, argi hasieran, oantxe esan deten dana azaltzen deu, eta gero jadoz ekintza desberdina bakoitza bere koloriakin. Nik uste nahiko ondo gelitzu da, argi dauala, bakoitza zeinentzat dan, eta baten batek zalantzan bat baldin badaka, gurekin jarri harremanetan, da argitzuko du. Kaixo atzalde hon danoi. Garapen ikuspuntutik, Josebaren esan da bezala, notizia on badako herrirako, merkatu plazai lotutakoa. 2021 urtean, 2021 urteko ekainaren 6an, enzan Mutriku merkatu plazako diagnostiko bat, analizi bat, eta horra olgune batzuk urten zuen. Hori dela eta, udaretikan enginuna zen proiektu bat definitxu, eta 2022 urtean, next diru laguntzak, merkatu eta merkataritza bultzatzeko diru laguntzak, hor aurkeztu ginen proiektua. Proiektu hori aurkeztu ginen, eta, nik uste, plenuan esan ginen juntzan urtean, nahiz eta proiektua puntuazio honeuki, dirua bukatu zian, da Mutrikure zian nahi hau. 2023 urtean, apirilaren 13an, berriz ateatzea diru laguntzak, eta hor berriz, etxen dauna da proiektua edukitxo, eta berriz hartzeu proiektua merkatu eta merkataritza bultzatzeko diru laguntzeta. Notizia honak esatet, 990.000 euro, 320 euroko proiektu bat aurkeztu zen, eta hortikan 790.000 euroko diru laguntza jasokeu Mutrikuk, hori aurrera mateko. Esan bezala, 989.000-tikan 790.000. Proiektu honek 3 zati daka, bat esango dana arkitektonikoa, bea barrua berritxu etxeu, eta erabilera ere eguneratu etxeu. Gero, bigarren zatiz esango zen, aplikazio bat nahi da landu herrirako da Mutrikurako da Mutrikuarrentzako, herriko merkataritzak, beuron produktua telematikoki saldu alizateko, eta 3. zatisa esango zen, aplikazio horren formakuntza emango zakola bai merkataritzai eta bai herritarrei. Klaro, honedakana da reto importante bat. Hau da neon bihar de ejekutatuta ekainak 2024 urteko ekainak 30 baino lehenuo. Orduan esan bezala, hau ere proiektu estrategiko bat esan gora udaletxiantzako, eta esan bezala, honekin aurrea. Aurreen deun bezala, ikastolako teiatuakin. Ikastolako teiatua berritxuen da. Berritxuen da 2 hilabetetan. Esan bezala, juntzan urtean proiektua sartu ginen, diru laguntzeta, 160 diru laguntza lortu ginen, baina horre ere, teiatuen bihar zan bukatu umiak ikastolan hasi baino lehenuo, hori zan retua. Orduan, esan bezala, ekaineko azkenengo aztian hasi ginen teiatua berritzen, eta iraiak lehenengo azteako ja bukatuta zakan. Gelditzen dira 2 detaile, baina nahi dezan, lekero zen 89,9 ja bukatuta dola. Eta, bai garapenai lotu beste punto bat, coworking gunea. Coworking gunea, azkenian, coworking gune bat nahi zan Mutrikun ipini, arkugain hautatu ginen coworking gune hori bezala ipintzeko, eta,
coworking gunea ja eindado, astelenian eduki ginen batzarra gizarte asegurantzako zuzendarixakin, eta bueno, horre baimen eman digu coworking gunea ja martxan ipintzeko. Orduan, azaroak bixan, coworking gunea ere martxan ipiniko dugu. Horre, pizkat garapenai lotuta. Kirolea juten balin bagea eta asko ez luzatzi harren, oan momentuan dakaune gauza importantiena, importantia dana dia, baina, zahata ondisa dakana da, emakume zesta elite txapelketa azten dela bixar mutrikon. Aurten, indeu mutilan elite txapelketa. Eta ikuste ginen udara etxetikan, burruka baten behar zala emakumiena ere mutrigure ekartzeko. Orduan, lortu deuna da emakumien elite txapelketa zestakua mutrigure ekartzia, esan bezala, ostira lontan azten da, partiduak esango goria ostiralero, atzaldeko 7 erdietan, 3 jardunaldien goria, 4. bat esangora semifinalak, eta azkena finalak. Orduan amendikan, bultzatu mutrikoarrei, mutrikoar da noi, bixar, fronteire etortzeko, eneritzea animatzeko, mutrikoar bezala, bestiai ere bai, elite txapelketa ikusteko. Atzalde hon da noi, ni pixkat 3 kontu hola aipatzeko. Alde batetikan kultura arlotikan, lehen Josebak aipaduan bezala herriko jaixak pasauria udan, bai malenak, bai kalbaixuak eta horrez aparte udalak antolatu ditun beste hainbat ekitaldi. Udalak barne balorazio bat egin dugu jaixen inguruan, baloratzen egondian ekintzak, ekitaldixak, baliabideak eta bar, eta orain nahi deguna da herritxarran ahotsa entzun. Orduan, urrengoko egunetan, zabalduko da balorazio inkesta bat, malenak, kalbaixuak eta beste ekintza ezberdinei buruzko galderekin, eta asmoa da, hortikan pixkat herritxarrak dakaten iritzia jasotzia. Gero, euskera arlotikan, komentau, udalak antolatu ditxula euskera klasiak, doako euskera klasiak, euskara ez dakixen herritxarrantzat, oda hasi berrixentzat. Dauaneko apuntatu dia 20 lagun inguru, eta handikan bixar arte pia zabaldikando, orduan gogorarazteko aukera badagoela handikan, euskara ez dakixen herritxar horrek klase horretan parte hartzeko. Eta azkenikan, hezkuntza arlotikan, komentau ere bai, hemendikan eta urte bukaera bitxartian, bai ikastolan, bai Samielan eta Batxa ere institutuan, antolatu diala tailer ezberdinak, bertako ikastetxeko zuzendaritzakin eta bertako guraso elkartiekin batea. Tailerrak izango dira ikaslientzat eta Batxa ere ikasle horren gurasuentzat, eta jakitziarren, izango dira ikastolan eta Samielan lehen hezkuntza 5 eta 6. mailako ikaslientzat. Hemen landuko duen gaixa izango da interneten erabilera arduratsua. Eta gero institutuan, DBH bat eta bikuentzat landuko duen gaixa izango da komunikazio eraginkorra eta lagunen arteko harremanak. 3. DBH-koak adimen emozionala eta 4. DBH-koak autoezagutza. Eta honek, tailer honek hasiko dira zentruetan, datorren astetikan aurrea, mailaz maila ematen. Bestik ez. Atzalde ondarai. Gobernantzatik laburrian ibingoet, azkenean egunerokotasunean gauza txikipia ditea, baina gauza potolo eta handia okota jungo nahi. Udaran balorazioakin, pixkat Josebak aipatu du gainetik, balorazioa orokor bat eitzia, azkenean gai pila daude, eta kantinak, ondartzak, azkenean gauza pila hartzitu, baina balorazio orokor bat bezala, ontzat bezala hartzen deu, ez da ez behar haundirik egon, ondia gauza txikiak, saturra gango dutxa desagertu zan eguna bezala, o lau egunean behin ondartzak itxi berri izan ditugula osasun zaiak ala esigiuta, olako gauzatxoak egon dira. Beti dozer hobetu, gauza
asko sartzen zaizkigu linea berdetik, eta, bueno, kaletik entzute ditugu, guk geuk ikusi ditugu, guzti horiek jaso, eta urrungo urteako, gauzak intentatuko ditugu aldan da onduena egitea. Udaran beste zerbitzu bat eskaintze duguna da, autobus zerbitzu hondartza, eta batez ere kanpinetako autobus zerbitzua. Kanpinetako autobus zerbitzua urtetik urtea gero eta erabiltzaile gehiokin aigea aurkitzen, lehen urtean hasi ginen, eta aurten jarraitu da. Balorazio oso ona bai erabiltzailean aldetikan, eta bai, kanpinetako jendean gane bai. Askotan ikusi izan ditugu paradan hori itxoitan jende pila bat kanpina juteko, beraz, ona da kanpinetan gelditu beharrian, o beste herri batzuta jo beharrian, mutrikura etorri, mutriku ezagutu, eta bertako komertzio dane bai behain gaztu egitea. Baina, dana esango genuke autokritika txiki bat egin berko deure bai, aurten belarrekin ez gea oso finibili, brigadak, udan oporrak hartzen diala, peoi berriak bai hartu dia uda sesioako, baina danok ikusi dugu, belarrekin bai biligala, ez dut alarri, inoiz baino askarro hasi dialako, ez dakit inoiz baino askarro, aurten igual fijau inaini, eta belarrak nahiko altu ditugu. Brigadako langileekin lanketa bat indeu, eta baloratu da maiztasuna hunditzeko eta askarro iteko makineria berri bat eukitzia ondo etorriko litzateke da. Eta arazoik ez malima dugu, bihar bertan hemen dago makinaria berri bat, eta horrekin goikuna da askartu bai mosketak momentuan, eta maiztasunak haunditu halko ditugu, kortetik kortea ez luzatzeko hainbeste denbora. Uda sasoian eukideun beste gauzetako bat izan da Fondaberri parkina, aukera izan bagenun, segurazki udaran ez genuen makinari oso aldatuko, garaik txarren azalako hortarako, baina aurreko makinariak ez zuan gehiago ematen. Azkenengo hilabetetan zauan abonatuentzako bakarrik, eta egunetik egunea gero eta okerrozi joan, eta aldaketa etorri izan momentuk txarrenean. Ez zabalako besteik, zalan malen bezpera. Orduan, hasieran bai makinaria berria zalako, eta bai irteeran naizta errazagoa izan, jendeak ohiturak hartuta zeskalako, aurrengo egunetan egia esan oso erraza izan guztian gestioa, pasadia, bi hilabeteia pasadia, eta intzidentziak oso txikiak dira. Jungo gauzako betzen, eta urrengoko puntua izango parkin barruan dagoen seinaletika guztia bi erdan bezala jartzea, intzidentzia horiek alba zerora iristeko. Almirante Gaztainetara igota, hor irisgarritasun arazo handi bat genokan, espaloia oso altua, zebrabidea behian, eta kulpirdun aulkiak, umekotxiak eta ezinezkoa esan koska hori geiztia. Eta holakotan askotan beste puntu askotan indegu aldapatxo batekin jetxi, baina altua zen ez zuala ematen. Urrungoko bidia zen espaloia ikentzia zati hori, baina ez zuan ematen ere, oso estua zalako espaloia. Orduan indana da, zebrabidia altzein berri izan da, alturan gelditzeko eta bestaldeko espaloiare igo. Horrekin lortu dugu, hortzauan irisgarritasun arazo hori konpontzia, eta bestaldetikan urtetan auzo horrek eskatzen zuen abiadura moteltzeko arazo horrei ere, bide eman dio, nahi ez da etzan aurrenengo helburu nagusia. Piskat goru ojunda, Mizkiamendi auzuan, azte hontan dabiltz eta egongo dia, ez dakigu bihar bukatuko guen, aurrengo astean, astelen aste artean bukatuko guen, herribidean konponketa lanetan gabiltz eta asfaltatzele lanetan. Bukau gabe dago, baina jaso ditugun komentaixoak bertako erabiltzaile eta bizilagunana da lan oso txukuna egiten nahi diala, eta bukatzean egon bueltatxo bat emango dugu handik, eta ikusiko dugu zerbait dago noa indikan hobetzeko ez, baina herribide hori lanketak amaitzen nahi dira. Eta amaitzeko, erdiguneko kamarak, badao oaindikan ebai, jende asko galdezka behar noiz aktibatuko dian. Hau dator pixkat, berandutzea hau dator Fondaberriko berdine ziteagatikan, udara iruditzen zitzaigun etzala momentu ikonena hori aktibatzeko,
Eta horretaz gain, ikusi, diagnostiko txiki bat egin da ikusi deure bai, asko eta asko diala beste herritan, olako kamaran aurretik pasatzeanak ikusi gabe kamara dola eta seinaliak ez da hola, eta ikuste genuen arazo foko bat izan zitekela, batez ere Eliza alboko aldapan, zekalian bastante zabala da, eta kartelak, parkia eta bestia oso zaila ikusteko, ez dakin pertsona batek hortikan ezin dela pasa. Orduan, beste herri askotan dakin bezala, eskatu ditugu ja semaforo batzuk, semaforo horiek jungo ja matrikulan irakurketakin, orduan, baimenduta daun pertsona iduziko jo pasatzen ambar koloriakin, eta bestiek gorri eukiko dute. Orduan, ja, beste bisualki zerbait, atentzio gehiago deitzen zerbait izanik, horren zaigoz. Hala ere, urrungo astian, segurazki, espero du, urrungo asteako ja zabaltzia, baimenduen datu base hori betetzeko, prozedimentuan nola izangoan. Ze erdigunean, elbideratuta dauden kotxian datu basea badakau, baina ez dira erabiltzaile bakarrak. Hau da, gurasoak, zaintza zerbitzuak, medikoana eramaten dituela gurasoak, oezinduak, komertziotako jendia, hor badao jende gehiago erabiltzen duna bertako bizilagunaz aparte, hor da, hori guztiai zabalduko dugu informazioa, nola etorri pixkat behaien kotxeak baimenduak izateko. Eta hori, besteik ez. Atzalde ondan doi. Beste obra batzuk dakau hemen, ikusakon izan da, bat ara, Iriagerreko hori igogailua izan du da horretik, eta, faltazan hormia bizkate zegoela ondo, eta, buloik eta sartu dabe, eta onja jarraitzen dabe ja, praktikamente igogailukin. Orduan, horreia martxa hona darut, ja hori nik uste dut, nahiko harin bukatuko da. Gero kontak hau dentizeko aparkamentuak, horre lehenago solairu ja zabaldute da, bigarrena datorren hastian ja zabalduko da, tope batzun zain da, datorren hastian ja zabalik galditxikora. Eta gero kontak hau beste hirugarrena, Jose Maria Alzibarreko igogailua, bizkate, auzoku gozen bizkate urdi batuk aparkamentu hori dukelako, garajiak, beste batuk etxebizitzak, baina, soluzionaro azken baten da, molestixi bizkate moten da hautza dala eta hori. Orduan, ja on bentsate gaza eta ja bideratura be, etxita, eta on ja da bizetxen, ja utzuni etxen, eta horrepe, ja jarraitxuko erau, ja martxan, ja kenduala, ja jungora, ja formia moten, eta, ja, gero, bigarren fazia, begiratzen gaz, aurre ikusten gaz, beste, gaztaineta, bigarren kalera, altzateko beste igogailotxu bat, musika eskolako ingurutik, hori zidaz pentsaten, bat abiztia zatzete jarraipena etxeko, ez? On pentsat dakauna hori de, eta hori buketa bihau. Eta beste guztia, gaz begiratzen, hori jarraitzeko, horretiz hiru obrak eta martxa honen daruz. Erki, guk guria kontatu den bezala ez da gitxinigo, Xabi, balorazio kontuik edo dudan, inguruan zehoz aipameniko nahi zuen egin, baina nigo. Galderatxo bat egin aldaiteke beste eremu bai, edo bestela errugo alderetan nengo, bai. Errugo alderetan. Venga, errugo alderetan. Erki, behin dia gauzatxuak udan ere, Jos. Hirugarren puntuan, dakau 2004 urteako taxi zerbitzuaren tarifak, hau ere urtero ekartzen dugun gai bada, eta urtero bezala, aurten ere Agitax Gipuzkoako taxisten elkarteak bisaldu digu proposamena, eta proposamen hortan datorrenetako 2,6 aplikatzia proposatzen dugu. Arta, ez dakitxe lehen galdetu etelako, ondarrua, eta ziza, 14 euro baldin bada, hemendik aurrek zengoa, 14,6. Iguera ez dela gauza izugarri bat ez da, baina, urtetik urtea, igotzen den hortan, oanguan ere, igoko. Nik alare, igoere importanti izanik eta gaurko gaixa hori izan da, nahi dut azpimarratu eta nahi dut akordau anzolakin. Anzola zelako garrantzitsua den mutrikurako eta mutriku arrauntzat.
taxiza erabiltzeko itxurik biharrik ez daukagun ontzat, igual igarri ere ez. Baina sola onda urte betian bajan, istripu euki ondoren, eta nik uste jende asko egon dela Antzolan faltia sumauta. Eta, nik uste zorioneko gozela, Antzola bueltau dalako lanea eta herrixan taxi zerbitzu hori dakaulako. 2,6 seguruena diru gitxi da, baina desde luego merezi duela ez dut uste dudaik dauanik, ez. Tira, Inigo eta Xabi, gai honen inguruan, beraz, esan dakua, 2,6ko igoera horren aldeko bozkak, hau batez, onartuta. Erki. Laugarren puntuan hiri antolaketarako plan orokorraren izapidetzari hasiera ematea, pentsatulike gauza potolua da lau, eta alaixe da, potolua da. Hiri antolaketarako plan orokorra, eta horren izapidetzare potolua eta luzi izangoa. Gaurko azalpenak ez dira luziak, eukiko dugu aukeria luzatzeko iranak, nolabait da, eta asmo horrekin ekarri deu, horri abia puntu bat ematia. Horren gaurko erabaki honen bitxartez, nolabait, prozesua martxan ipini nahi deula edo adiaziko deu, eta hurrengo pausu izango da, legiak markatzen ditun pausuak inbeharko ditugu, eta izango da, arauen plan orokorraren izapidetzan aginduko doan edo prozedura ezarriko doan parte hartzeko programa baten onarpena. Binkulauta egoten dira batzuetan gaurko zehauri proposamen hori izapidetzari hasiera ematia eta lehengo pausua dan parte hartze programa horren onarpena, baina parte hartzeko programa hori jarretxa gaude harremanetan, lantzen ari geha, lehemunean nire gintzen komentu gendun zehoz ez da, presupuesto bat ere eskatuta dakaula, eta hori etorreko zaku, eta horren lanketatik etorreko zakuia urrengo baten programa horren onarpena. Eta gero ondoren etorreko dira eman biharreko beste pauso batzuk. Besteak beste, plan orokorra idatziko doan taldiaren kontrataziorako prozesua, hori ere etorrekoa. Importantia abiatzia. 2007ko arau subsidiarioak gaindituta doz, nolabait, 2021 ere bete gendun epe bat, eta gaindituta hori obligazio ere badakau, arauak edo plan orokor berriza etxekua, eta horretan hasiko gehala. Nik uste hori, borondate hori askotan errepikatu deula, aberoanguan arrankadi ematen dixaun, eta tipitapa, prozesua, esan detena, prozesu urtetan luzatzen den prozesua dala kontuan hartuta, amatxuko bada, hazin beharko ea. Horren beste gabe gaur hori dakargo ez da, horren hasierako proposamena. Inigo eta Xabi? Bai, gu guraldetik ontsa aipatu duzunekin bat etxen dugu, ez? Nik uste eta azken denboran urtietan bentsat danok jabe ginala prozesu martxan jarri behar gendula. Esan duzu 2007, azkenengo zonartu zen plan orokorretik herri asko aldo da, herri txarrak bai, herri txarren biharrak ere bai, eta hau guneratu biharra dakau, ez? Orduan, aipatu duzu prozesua luzi izango dela, urte batzuk emango ditu, eta, hasi baitxezen martxan. Gure partetik halako baten lortu du abia puntuan ipintzea eta guretzako benetako oinarrizko garrantzia daka. Oinarrizko garrantzia zeukan, oain dela urte batzutik ona, baitxa ere. Hain zuzen ere, gure taldearentzako berriro
legealdi hontara, hauteskundetara berriro aurkezteko arrazoi nagusienetariko bat plan orokorra zen. Zergatik izan? Bueno, alkateak oso ondo argitu den bezala, Mutrikuko etorkizuna bertan isladatzen delako. Mutrikuko herria zer izango den edo zer nahi dugun izatea bertan egongo delato. Eta asko, osea, Mutrikuko herriko osotasuna inguratzen ditu plan orokorra. Garrantzi oso handia dauka. Alkateak esan du, eta Xabi bai azpimarratu, nolan 2007-tikan ez geneukan egunerauta, gure ikuspuntutikan aurretikan egin beharko zen alegin hori, zin izan da. 2021-tikan ja obligazio bilakatu zen, eta bueno, pentsau dezagun, inoiz ez dela berandu, eta bueno, aurrera ekin dezagun, ez? Gu gure hauteskunde programan argi utzi genuen, gure oinarrizko lanak plan honetan zein hildo harrapatuko zituzten, hain zuzen ere, gu hainbat urteetan defendatu izan ditugunak eta guretzako garrantzitsua diazenak. Zaturaran, Ondabarro, Mutrikuko portuko plan berezia, plan orokorrenen barrean dagoela, onartu, babesten behar duela, plan orokorra babesten behar du Mutrikuko portuko plan berezia, Debako estua izua, landaketan kontua, azkeagarekiko proposamenak, dakigu pribaua da momentu honetan, baina, bueno, hor, bai, jaso daiteke. Orduan, hau da gure ikusmira. Ikusmira hortatikan, programan egiten proposatzen genuena. Uste dugu, urrengo belaunaldiei tokia utzi behar diagula. Asko urbanizatu dugu, azken 20-30 urtetan, eta horregatik, datozen plan orokorra hau, espero dugu, ikusmira zabal batetik eta ezberdin batetik egitea. Kontutan hartua zer? Kontutan hartua, gu behintzat ala sinisten dugu eta nahiko argi da, ez Mutriku, baizik gure planeta osoa egoera berri baten murgiltzen ari dela. Egoera ez jakintasunez uzten gaituen egoera berri baten. Klima aldaketa dela medio eta ingurumenari gauden egurraren, ematen ari garen egurraren ondorioz. Beraz, espero dugu eta suposatzen dugu baetz, plan orokor berri honek faktore guzti hauek kontutan hartuko dituela, beste hainbat faktoren artean. Eta alkateak aipatu du partaidetza programa. Bai, oso garrantzitsua da partaidetza programa, ezinbestekoa da, legez behar dugu. Eta gu gure hausnarketak egiten dugun bezalaxe, animatzen dugu herritarrak, beraien plan orokorra hau alduten eta bere neurrian eta bere gain dauzen aukeretan parte hartzea. Herritar guztien partaidetza ezin bestekoa izango da, benetan gure herriari etorkizun paro bat opatzeko. Eta bueno, ikusiko dugu zer ematen duen. Erki, eukiko dugu astixa, bai partatze programaz eta bai arauen eduki isaz eta prozesuaz hitzetxeko, eztabaidatzeko eta jakina, danon artean eraikitzeko, ezta? Beraz, hiri antolaketarako plan orokorraren izapidetzari hasiera emateko aldeko boskak. Hau ere hau batez, beraz, onartuta. Boskarren puntura pasauta, Eusko Jaurlaritzako portu eta itsasgaietako zuzendaritzari informazio eskaria dikeko obren geldieraren inguruan adierazpena. Inigok aurkeztuko dugu. Bueno, hasteko pixka kokatzeko, adierazpen honen kokapen bat egiteko, 4 puntu azaldu nahiko nituzke. Lehenengoa da, hau da, mozio bat, edo adierazpen bat, pasaden abuztu hasierako osoko bilkurara aurkeztu genuena, uztaileko, baina abuztuan bisan egin zan, ez? Uztailikoa zan, bai.
aurkeztu zen duen Uztaileko udalbatzako, baina etzan egin. Eta gero ezoizko plenuen gendunez, eta ezoizko plenuetan mozioak tokirik ez dakenez, komentatu gendun gaurkorako ekartzia. Justo hori nahi nuen. Guk mozioak gaur jaso, Martitenia jaso ginen lehenengo aldiz, Mozioa jaso zen duten? Erainun. Bai, behar bada, gu bialdu ginen, bideratu ginen, baina, karo, ezagoen biderik orduan, eta, bai. Bai, igual behar bada, gure partetik momentu hortan bialtza igual laguntza izango zan zuentzako pizka denbora gehi euskitu, baina, bueno, ez gu plantatu ginen, horko kanalak, esan. Hori izan lehenengo puntua, hori berriro ere gaudela mozionekin. Alkatik epatu du nolan zeuden portuko obrak iraia hontan astekoak zirela, zabaldu zen herrixan, hori Uztailean. Iraia bukatzea hartago eta ez du ematen hasiko diazenik momentuz. Baina guretzako tristeena dela oraindik, iraiako eta 8 hontan ez dakazgula inolako edo zerren ziurtasunik. Uste dugu mutrikorrak gaudela oin ez jakintasun laino baten murgilduta portuko gaiarekin. Berriro. Hain zuzen ere, oain dela gutxi, danborzale elkartea bultzatuta eta herriko hainbat elkartek atzikituta, adierazpen bat aurkeztu da eta zabaldu da herrian, non informazio eskari zehatz bat egiten den, teorikoki arazo portuko obreen, azken obre honen arazo teknikoaren inguruan, eta zer gertatuko denaren inguruan. Honekin batera, idatzi honek, obra hauen ustezko ezinbestekotasuna kolonkan ipintzen du, guk bezala zen, guk ere. Eta azkenik, beraien azkenengo osnarketa da, dikea kanpoko bere tokian ustea, eta inguruna txukundu, eta gelditzen zaigunari erabilpen anitz bat emateko. Horrelako osnarketa egiten du. Hirugarren puntu bezala, 20 urte ondoren, gure udal taldea jabetuta dago, beste udaleko bi alderdiei, irrika gitxi sortzen dizuela, portuko plan bereziaren tramoak, obrak, adierazpenak kuestionatzea. Hori da guk sentitzen gehan bezala. Hori da gure hainbat urte ondoren, ez? Erabili da, behin eta berriz legaldietan zehar, gure eskudutzatik kanpo dagoen argumentua, eta argumentu honekin uste dugu Eusko Jaurlaritzari utzi diogula, portuko zuzendaritzari utzi diogula nahi duena egiten. Nahi duena, obrak hasi, obrak eten, gauza berriak sartu, energia estazioa adibidez, inguruna erabilpena murriztu, eta oin azkenengo jokaldia, obrak inorre ezer esan gabe, eten. Eta saldu ezer inolako azalpenerik eman gabe. Mutriko Natur taldea elkartea, 20 urte darama, gure udal taldea bezalaxe edo gehiago, lanean, planari eta proiektu honi aurre egin nahian, eta lanketa hortan. Eta azken esleipena hontan, berriro ere gure elkarteari ateak itxi zaizkio. Esleipen hau emanda kontratazio simple zehatz bat bezala, ez du oinolako tramitazio administratibo hutsa izan da, ez da egon ingurumen inpaktu ikerketarik, ez da egon boletinean, Euskal Herriko boletinean publikazio hori, bakarrik publikatu da Europako boletinean. Eta ez gara onartuak izan agente interesatu bezala, kanpo utzi gaituzte. Gure borroka luze honetan gure indarrak eta gastuak eta energiak utziaz gainea sentitzen dugu hau hartu dian neurri honek Eusko Jaurlaritzaren partetikan dia gure lana oztopatzeko bidea edo tramiteak. Eusko Jaurlaritzak gure ikuspuntutik gardentasuna eta legezkotasuna aldarrikatu ordez, usten dugu iluntasuna nahi duela
finkatu. Proiektuen inguruan iluntasuna. Informazioa eta denborak beraien onurarako kontrolatuz. Momentu, eta kudeatuz eta kontrolatuz. Momentu guztietan. Hori da gure irakurmena. Eta orain mozio irakurriko dut. Uste dugu garrantzitsua zela kokapen bezala. Bueno, 2021ko abenduako 30ean, Eusko Jaurlaritzako Arantza Tapia sailburuak dikia luzatzeko obren esleipena sinatzen du. Esleipen hau, 15.623.787,0 eurotan ateatzen da. Eta 3 enpresa aurkezten dira, Eusko Jaurlaritzak egiten duen esleipenaren balerazioa atxikituta du. Bakarrik gainetik aipatuko dut. Memoria teknikoa, daude 3 enpresa, Amenabar, Mariez Currena eta FCC. Memoria teknikoan, Amenabarrek gehien lortzen du, bigarren Mariez Currena, azken FCC. Obren garantian, Amenabar 8 urte eskaintzen ditu, Mariez Currenak 8 urte, FCC urte bat. Presioan, hementxe dago gakoa guk uste dugunez behintzat. FCCek presorik bajuena ematen du. Memoriaren inguruan, argi geratzen den bezala FCCek memoria traketxena aurkezten du. Hain zuzen ere, egin beharreko lanen justifikazioa eta lan hauek antolatzeko planteamendua ez delako oso egokia. Ingurumenarekiko derrigorrezkoak diren aktuazioak ez daude ongi zehaztuta ez edukian eta ez edapenean. Hau, ateratzen dugu Eusko Jaurlaritzak zabaltzen duen memoriaren inguruko dokumentaziotikan. Honetaz gain, garantiari murritzen eskaintzen du urte bat soilik, besteak 8 urte. Hala ere, FCC esleipena aurrera ateratzen du portuko zuzendaritzaren aurrekontua baino 2,5 milioi baxuago eskaintzen duelako. Hain zuzen ere, 13.091.000 euro. Oso kurioso iruditzen zaigu FCCek lehen gaian eta zerbitzuen gorakada itzel baten testuinguruan horrelako presio bat eskaintzea. 2022ko azarotik dikia luzatzeko obrak martxan daude, baina 2023ko martxoan 23an obrak eten egiten dira. Suspenditu. Berriro ere 2008an bezalazi. Garai hartan, Mariez Currena Urazkak, UTEak kontratua etetea erabaki zuen. Dikiaren konponketak proiektuaren 20% baino gehiago suposatzen zutelako. Eta obra berriro esleitzea behartu zuen. 2023ko uztaila honetan, alkateak Dikiaren obrak irailean hasiko direla argitu du. Hau idatzi zen uztailan, gogoratu mozio hau. Guztionek jakinmin ugari zorrarazi du herritarren artean. Hau dela eta Mutrikuko udalak herritarrok informatua egon daitezen hurrengo galderak luzatuko dizkio Eusko Jaurlaritzari eta hauen erantzunak idatziz jasotzea eskatuko dio. Zeintzuk dira obra gelditzea behartu duen arazo teknikoak. Hauek zuzentzen dituen proiektua onartu alda, moldaketa hauek ingurumean izango duten inpaktua aztertu alda, bigarren galdera, hirugarrena, zenbateraino igoko litzateke FCCek aurretik eskainitako 13.091.000 eurotako aurrekontua obra guztiak bukatzeko. Zenbateraino igoko litzateke. Galdera. Igoera honen kopuruak ez aldu behartzen esleipen berri bat abiaraztea? Guk benetan ikusten dugu, baietz. Hasieratik aurkeztu diren beste ukekiko eskubidea bermatzen aldira, uste dugu hau herritarrei zor diegula. Ja. Gure aldetik gaurkoan labur erantzun gau, ez dakigulako guri erantzun honek ematia, orduan esan, moziontan agertzen den aurrekari honekin, hasierako testu honekin ez dola inundik inoa batetzen. Hala ere, eskatzen dena da informazioa, eta dudagabe, galdera dakaunean, duda dakaunean, galdetzia
egokixea da, tala izen behar da gaina. Orduan, guk Eusko Jaurlaritzai informazioa eskatzekin bat etxen dugu, eta, mozio honi baiezko emango dixo. Arki, Xabi, gauzak etorri dira, edo udal batzak etorri dian bezala, eta uztailean igual gaurkotasun edo atzokotasun izan behar igual, baina, eukiba leu ere, irailean goz, igual nahiko zen duen, baino behan dugu, baina mendo ez. Ego zen kasutan, pixkat, komentatu ezuna, informazio egarri baten aurrian, informazio hori eskatzia, beti esaten duena. Informazio eskatzen du nahi emanen behartzako. Eta informazio bat izateko motibuak iruditzen zat badozela, gaixak dakan trascendentzia eukitza, eta gaina informazioik ez dagoenean, pentsamendua libre da, eta edozein pentsamendu ere, izan liken gauzia da. Horren, informazioik manejatzen ez bada, enlik ez, kontu zuzenak, okerrak eta okerrauak. Eta danak dia libre, zilegi, pentsamendua libre dalako ez da. Horren, informazioa eskatzia pentsamendua, norpean iritzisa eraikitzen juteko, ezinbestekoa da. Eta egoerak hobeto ulertzeko ere, horre eskatzen dian edo etxen dian galdera horrek, hasiera baten, eta nik bakizu askotan esan detela ez da, hau dala Jaurlaritzan gaixa eta gu gainditzen gaitxuen kontua dela, baina guk geure iritzi bat egin ahal izan dezagun, ondo iruditzen zako geuri ere, galdera honedanak bideratzia. Hori esan da, eta ipamen etxen dalako, 2023ko uztail hontan alkateak dikearen obrak irailean hasiko direla argitu du. Horren, bide batez gaur ere nahi dut argitzu, uztailean komentatu duana, etzala izan nire pentsamendua, eta etzala izan nire informazioa. Izan zen, Eusko Jaurlaritzak galdetu ondoren, jaso gendun, erantzunaren berri ematia. Lehen ere esan dut, gure kezkia zen, udia, lehen esan dutena guetzat, gure herrixan, udia da, ez gurian, kostalde guztian, ez da, da momentu importantia, eta hor, obria eon, oez eon, gauzak asko aldatzen dira. Eta hortikan juntzan galderia, eta orduan esan zitzakon, lasai, udan ez geha zikota. Irailean hasiko gea. Punto. Beste esplikazioik gabe. Horraino esan ziguten, eta guk ustet horraino komentatu gendula. Hori argitzen dut, bestela gero alkatiaren nahotan gauza asko ipintzeia. Eta danok argi euki daigun. Orduan, esan detena, mozioekin ados ongo gea. Ados ongo gea guain, eta ados egongo ginean uztailean ere. Eta de hecho, abuztuaren 11an, egun importantia, niretzat, neure eguna dalako. Abuztuan 11an, idatzi bat bideratu gendun, bideratu nuan, portu zuzendaritza, agertuz hori, uztailean etxekua esan udal batzan, gero esan egin udal batzan, baina mozio hau jaso gendula, eta galdera honek planteatu ziela, eta altzan neurrixan, dike amaitzeko obren egoeraren berri ematiaz gain, galdera hoientzako erantzuna ematea eskatu nahi niola, adirazi nion, ez? Honen erantzunik ez dugu jaso handik, baina bideratuta badu. Edozein kasutan gaur ere gaixi ekarri duguna, eta hemen erabakitzen degunaren arabera, berriz ere bideratuko dugu. Baina, esanet, aurretikan landuta dauela, hain zuzen ere, dano komentatu den horretxio, ez? Informazio ukitziak gauza sanua dalako. Eta informazioik ez badakau, eoze pentsamendu dalako libre. Horrean, bueno. Edozein kasutan, inigo, pixkate gogoraraztia baitxare, eta bian neure
neure pentsamendu izan like, neure sentimendua kaso ez. Iruditzen zat, eta ondo iruditzen zat, mozio honen edukixata, baina hau mozio bidez baino, lanketa bidez ere, askotan gero, hiru alderrixok batu, eta askotan aipatzen dugun bezala, antipodetan ikusten gehala batzuetan, ez da? Bueno, baina, saio batzuk etxiare etzan txarra izango, eta hontan, informazio eskari hau, gaur biztan dagoenez, danok ados ongo inan, eta ezberdina da mozio bitxartez edo lanketa baten ondorioz agertzia edo bilera bat eskatzia hiru alderrixetako informazio hau eskatzeko edo trasladatzeko, en fin, modu ezberdina dozela, mozioa da bat, baina beste bat izan like, elkarren arteko lanketa baten ondoriozkoa. Batetik hori, eta bestetik, nik portu zuzendari sei, bi hiru aldezia galdetu diot. Aber, mutrikutikan inok ez dion galde, eta beti erantzuna izan da, ez da egisadan, o ez dan. Ni jasoeten erantzuna da, Joseba, zuzea galdetzen duan bakarra. Orduan, modu formalien bintzat. Eta orduan, ondo do udalei galdetzia, ondo do mozioak presentatzia, eta horredanak ondo doz, baina, obra honen sujeto nagusia Eusko Jaurlaritza izan da, igual, behai galdetzia zuzenian, egokixi izango litzake. Eta gero naturtaldeare ipatu desun kasuan, naturtaldeare aiatu zan legebiltzarrea. Orduan, legebiltzarrea aiatu zan bezala, eta legebiltzarreko agerpena etxeko jorratutako bide horiek aprobetxatuta, udalan bitxartezko bide efikaz zauak ere alkoholiak ez lortuak aso. Ez, diot, legebiltzarreako konparezentzia ara iatzeko bidiak eukizen duen bezala, igual bide horiek aprobetxatuta ere modu zuzen hauan edo modu efikaz hauan lortuko litzatekela informazioa. Hori, ez dakitxe, hori esaten dut, ze askotan pentsatzen dugu udalak eskatuta errazu izango dela, baina biztan da udalak eskatuta ere informazio ez dela lortzen errazu. Tristemente esatet, baina ala da. Beraz, bueno, gero beste bat inigo, mozioak, ondo, oantxe mahu zutitza, baina mozioak, mozio, eta aurreko espitz hori hitza hartu zu, eta nik hitzik ez dizuk enduko, baina pixkat, ez dakit, hartu dut pixkat, en fin, pixkat espitz, ez da tokixa dakan mozio baten aurkezpenian. Baina, kontuan hartuta mozioa ustailekoa zala, ustailetik ona, egon dala histori bat, pixkate irudituzat egoki izan zeikela kontestualizazio hori. Berez ez dut ustek mozio batek, mozioa da, presentatzen da mozio hori, testua debatitzia, ez da? Ez modu baloratibo baten zirkustantzia guztiak. Baina, esan dizutena, neuri egoki irudituzat eta indezu. Baina, beste gabe. Inigo, hitza... Lehenik eta hemen bi alderdi eskertu, zuen babesa. Naiz eta aurrekariak ez konpartitzu, naiz eta, gure speech honen inguruko balorazio bat eskaini, guretzako garrantzitsuena da aurre egitea eta informazio eskariai modu ofizial baten mutriko udalak egitea, gure mutrikoko herritarren izenean. Eta beraz, benetan eskertzen dugu. Alkateak aipatu du portuko zuzendaritzari ezaiola ezer iritsi. Bai iritsi zaio. Guk egin dugu gauza berdina, ariketa berdin hau ingenion portuko zuzendaritzari bideratu. Eta justo gaur, kasualidadez, gaur jaso dugu erantzuna. Ez da kasualidadea. Ez da kasualidadea? Ez, guk erainu jaso gendun, mozio hau. Guk erainun arte mozio hau ezak haunik uritxa. Bai, baina honek zakaten... Beste erantzuna, beste batena? Bai, barkatu. Hau biatu fixion da. Bai, ez. Esan nahi nuena da, alkateak esan digu, portuko, gure partetik, orokorrian izitzaiola heldu mutrikutikan beste idatzirik. 100.000 idatzi portuko zuzendarittzara, baina gai konkretu nahi inguruan, bai bidali genion informazio eskari zehatz bat.
Eta gaur jaso dugu, gainera nahiko erantzun nahiko nahi badezue, irakurriko da, nahi badezue erantzuna. Nahi badezue irakurriko eta erantzuna. Gai konkretu esatezunean zein gai da? Gaurkoa honen inguruan, obra honen inguruan. Obra honen inguruan egin genion portuko zuzendaritzaren eta gaur jaso dugu. Baina ez mozioa bera, baizik eta obren, baina hau horretik antzagoan bideratuta. Abuztuan bide helarazi genion, eta gaur jaso dugu. Eraman dute, jabetozu erantzuteko. Normalian, portuko zuzendaritzak nahiko denbora eramaten du erantzuten. Hori erantzuten badute. Hori batetik, parlamentuko baidea, kostautu zitzaigun eta parlamentuko bertako alderdien laguntzarekin lortu ginen orkestea. Esperientzia baikorra izan zen eta ikusiko du zer ematen duen hemendik aurrera. Eta azkenengo hausnarketa, espitxaren inguruan, uste dugu gaia nahiko garrantzitsua zela pizkat testu ingurua kokatzeko. Gure balorazioa sartzen dugula, ez dut ukatuko sartzen dugula, baina nik uste dut pizkat ulertu behar dela informazio eskari hau testu inguru baten. Eta testu inguru horik adierazpenik, ezagorrerik nagusiena da gauden ezjakintasun itzela. Hori, gaia nahiko garrantzitsua da eta ezjakintasun honek ezin gara egon. Hori, eta guk, jasaten ari garen informazio ukapen eta espediente aztertze ukapen horren inguruan. Horregatik nahi ginen azpimarratu. Bozkatu ingo deula diot. Orduan, Eusko Jaurlaritzako portu eta itsasgaietako zuzendaritzari informazio eskaria dikeko obren geldieraren inguruan adierazpena berdeak eko alderdiak proposatutakoa aldeko bozkak. Beraz, hau batez, aurretuko dugu eta berriz ere eskari egingo dugu, modu formalian, aurretikan udalbatzatik pasatu aurretik intzamna, udalbatzatik pasa ondoren errepikatuz. Derki, erregu galdereta, sartuko gea, Xabi eta Inigo. Nire galdera zijoan, Reiner eremuaren inguruan. Ia informazioa da kasuen, administrazioak udalaz gaindiko administrazioa pausorik eman duen, edo udalen artean zehozer erabaki edo tramitaziorik egin dan, nahi dut esan, Reinerreko eraikina, ruina goeran dagoen eraikina eta eremu horren inguruan. Oandikan ez dein lanketaik, debata mutrikuko udalak harremanetan jarritxa gaudela, debe jezakin Reinerreko plan berezisa zehatxeko idazteko, lantzeko, lanketa etxeko, plan berezi horrena. Hori izango dalako eremu hori ordenatuko doana eta definitzuko doana, ezta? Mila hondikan goragoko erakundekin ez gehazi harremanetan. Hor bere momentuan eintzan lanketa bat, ondala 2 legealdi esango neuke, eta arek retomagun biharko dira, eta orduko izemailatako konpromisuak izan zian, ze idatziz jasota espadoz konpromiso deitziare gehiagitzu izan like, orduan itzeintzian gaixak eta terminuak berraztertuen beharko dira, eta prozesua abiatu. Horre eukiko dezue, horren berri komentatu nizuen moduan, hor bai eskatu zakula espropiazioa, Reinerren fabrikiana, eta horren azterketa ere enbiarko dugu. Horrein. L'uniko esatia, legealdi aldaketa izan danez, eta deban gobernu aldaketa ondanez, hor basauan, ez da nik eska ditu, baina
Debako udalakin, alkatiakin harremanetan pare bat bilera ditut, eta bisetan ere beak trasladatzen zian eremu horrekiko gure jarreraren kezka, ezta? Eta esan zion hori da, pendiente dauan gauza bat, heldu biharko sakona, eta elkarren artian lehen biharko duguna. Baina ez to pausoik eman dago bertan. Erki, honen bestez, onaino gaurko udalbatzak eman duana, eta urrengo berez urrian bukaeran izango litzatekena, seguruena tartian beste udalbatza baten beharko deu, gai bat bintzat, ordenantza fiskalena dakaulako, eta horrek bere denporak, bere piak eukitzen ditunez, igual obligauta hongo gea aurreatzeko. Igual beste gairen bat akaso, baina hori bintzat, badatorkigu. Honen bestez, eskerrik asko eta urrengo arte. Eta hori